Jangoikoak badakiguk zenbat arren egin genduan. Errosarioa sostean, zeruko done guztiai, aita gurea eta agur maria eta mile bihotzeko eskari luze eta labur egin geuntzezan, alde batera eta bestera, geure gorputz minberatua, biratuteko utzunetzu batzuk hartuaz. Honetan gengozala, amarrakaldean, haizeak ekarren indarrean da, txalupearen zabunetan, igarri genduan itsasoak irakin beharrebala eta gure urrean ebilela eriotzea. Iunegoan, belarrietara etorkigun haizearen txistuari destainazkoan eritzon. Getariako eta Zumaiako itxasargiak agiriziran lurrean, eta niri hien argiak iruditu jatazan. Geugen gozan hilten osasun guztiagaz. Ze ordu ete da, itan du euskun matzinzarrak eriotzondoko soinuagaz. 10:00 esan geuntzan, da berak oraindino belarrietan daukatan esateko erarik ilunenagaz. Zein luzea dangaba, jarraitu eban, zein luzea. Nik ezinek iraun, lastera maitu behar dut, eta zuek ikusten bazlo, zuek gurekorik, ez eban gehiago esateko astirik izan. Bada, olatuaren bultzada batek kendu euskun albotik, horraitino ekarri genduen atzera eta esondu geutzan, oratu eiola gogorkarelari. Baina ezertarako ez eukan adorerik eta ahotik bitza eriola, damudot jauna esanaz, han joan zan ondora. Itxasua geroago eta handiagoa etorren. Olatuak geroago eta indartsuagoak. Geroago eta mekotuagoak gengo zangu.